Apirilaren 14an, 3 abokaturen eta beste 7 euskal herritarren kontrako operazioan, Guardia Zibilak erabilitako txostena argitaratu zuen berriak asteartean, eta inkomunikaziozko legez kanpoko jarduerak agerian uzten ditu txostenak. Miguel Castells, Iñigo Iruin, Kepa Landa, Álvaro Reizabal, Ainhoa Baglietto, Jose Mari Elosua, Alfonso Zenon eta Jone Goirizelai abokatuek agerraldia egin dute gaur Donostian, eta sinesgarritasuna eman diote informeari. Hain zuzen ere, prentsaurreko honetara agertu gara arrazoi ezberdin batzuengatik. Lehenik eta behin, inoiz gure artean ez dugulako horrelako dokumento bat izan. Dokumento bat nun hitz egiten den propioki zein elementu eta zein bide erabiltzen dituen poliziak operatibo polizial batean. Dokumento hau ez da dokumento bat operatibo honetarako sortua izan dena. Dokumento hau aplikazio oinarritua edo generalizatua izango lukeen dokumento bat litzateke. Hain zuzen ere ez dugulako berriro ere horrelako protokolo honetan agertzen den tratamentu hau berriro ematerik nahi, ez? Guardia Zibilaren txostenean nabarmen gelditzen dira 3 irregulartasun. Eta hain zuzen ere, 3 elementu nahi ditugu zuen atentziora ekarri. 3 elementu oso kezkagarriak direnak gure ustetan. Alde batetik, interrogatorio ekipoak ezartzen dira dokumentazio hauetan. Bigarrenik, ezartzen da atxilotuei egin behar zaien tratamentuak edo tratuak bilatu behar duela pertsona horrek deklarazio autoinkulpatorioak egitea, edo eta bere aurka existitzen diren inkulpazioak ratifikatzera. Eta 3. Ezartzen da alde batetik tratu eskisitoa pertsona batzuentzat eta beste batzuentzat ez eskisitoa momentu determinatu batetara arte. Txostena sinesgarria dela adierazi dute. Lehenengo Guardia Zibilak onartu du Guardia Zibilarena dela. Bigarrena, efectivamente esan du borradore bat dela edo Guardia Zibil baten borradore bat izan daitekela, baina dokumento hau aztertzeko aukera baldin badukazute, da ordenadorez egindako dokumento bat, bertan aipatzen dira, baina ordenadorez bilerak eta agindu generalak bertan agertzen dira, telefonoak, ematen du dela dokumento bat banatua izan dena mando operatiboak beste mando operatiboei, bertan agertzen dira koordinazioak Bizkaia eta Gipuzkoa komandantziaren artean, eta bakoitzarentzat, jefe operatibo bakoitzarentzat banatutako dokumentazio bat dela seguro gaude. Beste gauza bada bertan agertzen diren eskuz agertutako letrak. Eta horiek bai izan daitezke batzuen apunteak, baina eske hori ez da kezkagarriena. Kezkagarriena da ordenadorean idatzita dagoena. Eta eskuz idatzitakoa ere bai, esango genuke, inkluso 3 letra desberdin direla.